Bat, bi, eta hiru. ¿Qué pasa? Ez dira ala. Lasai, eskumoturrak aportu barik, ze bat kolapilatu izala, bale? Erreza hoingo dugu, nivela jetxiko dugu pixka, bale? Lana korrela, eta ia hau ondo egiten dugun, Bat, bi, eta hiru. Eskerrik asko, Ibar, eskerrik asko, txarrotea. Alaiko, ondo, harrapatu duzu. Horre gongo da denbora guztian, ni urbiltzen bali manaiz, eso, bale? Bale, bera bakarrik izan bat dago, Sai, soi, bele? Arma, tiro, pun! Bueno, pun nahi kondo egin dago, Ikusiko dugu bilatu egin dugun. Luken, gezur barik, bale? Ikusten dituzu sekretuak? Seguro? Bai, dandanak gezur barik, Bai, seguro? Bai, eta zuek? Eta zuk? Bai, azuk bai? Aztian bihurtu zera, pintu zera ondo, bai, zorgin egin godu, bale? June, torena? Nerekin, Baga, biga, iga? Baga, biga, iga. Ondo. Laga, boga, sega? Laga, boga, sega. Sai, soi, bele? Le? Arma, tiro, pun! Bale, ondo. Ikusiko dugu, June, gezur barik, bale? Justo dituzu. Seguro? Eta zuk, Luken? Eta zuek gezur barik, gezur barik. Ikusten duzu edo ez? Bale, gauza bat egin dugu. Danak batera sorgindu bara gara, bale? Jarri ben, June? Eta guztiek batera esango ditugu euskara zauden hitz magikorik zaharrena. Bagoaz, Baga, biga, iga. Laga, boga, sega. Sai, soi, bele? Arma, tiro, pun! Eta parte izaiena nik esango, dadi, Silistik errena platu lio topak ikili salda borropedan. Klik, klik. Gando egin dugun, Danak sorgindu bat gara, bale? Gezur barik, Gezur barik, kie ikusten dituzuen, bale? Bai? Agian, bai? Bai, kontara, txala bere bat emogo txego bia egin zokaita egite, abenko. Naia? Horein barakizu, Maite eta Naia. Agortu publikoa. Bale, ondo. Baina jarri ginte. Bai, jarriko dugu. Erabiliko ditugu bi gauza, mentxe ditudanak. Abentxe daukagu, lehenengoa. Maite, zer da? Pañuelo, doztapi bat, ez da zeko horekoa. Urdina, oso ondo. Naia, zer da? Pañueloa, zeko horekoa. Bale, zo guztio, zer da? Pañueloa, zeko horekoa. Erreza, ez da? Bai. Maite, hartu horrela, bale? Jauzi barik, Maite, jauzi barik, Ez dena putu alda, Orduen. Badakizu ez zer da? Tximene eta garapatzekoa? Karrabarroa garapatzekoa? Mesan dirua eskatzekoa? Apoltsa magikoa da, bale? Hemen barruan zapia zartzen dira, pase magikoa ematen da eta desagertzen dira, baina hasi baino lehen. Zeo dago barruan, Naia? Bai, eskua. Horrela egiten da pase magikoa, eta behitu Maite, Desagertu da, Oso ona, Oso ona, Zu bota duzu. Zuka atxetik zapi urdina karri duzu, eta nik buita egoterakoan horrela egin duzu eta bota egin duzu lurrena, Naia, trampa barik, bale? Hau be bai, desagertaraziko, behan trampa barik, bale, Naia? Horrela sartu behar da. Paso magiko horrela emoten da. Eta behitu, Naia, desagertzen da. Eta ezen bota barik, bale? Bai, zu bota duzu, Maite! Zema zapi jarri duzu eba. Mesedez, guztia garatzale osoa.
Itxuin, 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 itxuin. Eta pase magikoa horrela egiten da. Hori da, kalderuan bezala, bale? Oso, no? Eta ja zapia desagertu egin da. Baina behin dator partidik zailena. Zapia berriro agertzea. Guztiok horrela? Eta berriro agertu da, Oso ona, Oso ona.